esan dizuet lehenago ere, daukadala ziatika, latigazoak ematen dizkit. Beraz ezin egin bisita, baina Ainarako paritu dit, pastiatxo bat polita. Etxean nago beti irakurtzen, sofa baten jezarrita. Genero hori ez hain gustatzen, nahiago dut poetika. Nobel saria? Rebote. Patateroak, rebotea. Salukatilla. Droga dura. Drogatilla. Lírica, oso ondo, txalo bero bat.